Ostiralean Juan Maria Aburtok lehendakaritza saioko diputatuak eta Miren Josune Arizondo kulturako foru diputatuak harrera egin zioten foru jauregian Eskoziako Stonepipe Band kale bandari. Izan ere, getxeko nazioarteko 28. folk jaialdian parte hartu du. Bizitaldian Eskoziako bandarekin batera Koldo Iturbe getxeko udaleko kultura zinegotzia egon zen. Aurten ere, jaialdiak Bizkaiko Foru Aldundiko kultura seiaren lankidetza izan du, eta irailaren 5-9 bitartean egonda kostaldeko herri horretan. Txeirlo, artista senegaldarra eta Kia, talde irlandarra izan dira saio nagusien protagonistak. Horietan, Mikel Urdangarin kantautorea ere jardunda Kristina Pato gaita jotzaiarekin elkarlanean, eta azken egunean Xavier Lete olerkari eta kantautorea omendu nahi duen, sortuko dira besteak proiektua aurkeztu da. Kontzertu nagusiez gain arratzaldeko saioak ere egon dira eta munduko terrazan goizez eta gauez. Halaber jardueran hitz egon dira, esaterako kale banden desfileak, gune solidarioak, munduko eskulanen azoka eta hainbat herritako platerak eskaintzen dituen munduko terraza.